Nire izena Sara Jimenez Berasturi da, 26 urte ditut, eta maestukoa naiz. Maestukoa eta Gasteizkoa, baina herri-kiroletan beti nabarmentzen dut maestukoa naizela, ze maestuk eskaini ditain zuzen ere herri-kiroletan hasteko aukera. Duela 2 urte gutxi gora bera, nire lehiotik ikusten dituen gazte batzuk gure auzikiderekin, Kerman Perez Deredirekin internatzen, eta orduan egun batean nire bertara joatea probatzera erabaki nuen. Ordutik, gaur arte, Txingairuten, Trontzan eta harri jasotzean ibili naiz buru belarri entrenatzen, eta horrek aukera ugari eskaini dizkit. Ez bakarrik txapelketetan parte hartzeko, ze txapelketa ugaritan parte hartu dut. Adibidez, Arabako txapelduna izan naiz 2 bider Txingairuten eta Euskadiko azpi txapelduna. Gero, harri jasotzean ere pasaren urtean Euskadiko txapelketara aurkeztu nintzen, eta lehen behiziko aldia zen non ere arabar emakume bat aurkezten zen, eta hori benetan, ez dakit, asebetatzea ematen didan zerbait da, ez? Baina espero hemendik hurrengo urtetara emakume arabar gehiago aurkeztea, ez? Eta gero ere izan dira urte batzuk non jende pilo bat ezagutu dudan, non maestun ere aukera gehiago izan ditudan beste aisialdi eredu bat izateko. Azken finean niretzat izaten ari da mundu berri bat ezagutzea eta benetan gustatzen zaidan zerbait egitea. Orduan animatzen zaituztet, 18 modalitate daude, hauek probatzera, baten bat segurazki gustatuko zaizue, azkenean bada kirol minorizatu bat eta horrek ere badu bere xarma, orduan animatzen.